Kaixo lagunok, guk orain Xabata Aitana eta nik Peruk baratzari buruz hitzen dizuegu. Baratza 6. mailakoek zaintzen dugu. Arduten dugu baratzan. Zein dezu argazki batea? Es. Ya está. ¿Qué es? Baratzean azak, baratzuriak, espulinak, babak, iliarrak, koliarrak, koliflorak, azelgak eta lanatuko ditugu. Natu baino lehenago, lurrari buelta eman, sarea bota eta belar txartza ezkio. Hori zuenez, baratzaren alde batean, plastikoan estalki beltza da jarrita. Estalki beltz hori belar txarrak ez hazteko dira. Baratza bi zatitan dago banatuta. Alde batetik lurrari buelta eman da eta estalki beltza jarrita. 6. mailako gauza gehiago ere egiten ditugu. Adibidez, laubideetako eremua garbi. Baratzaz aparte negutegia ere prestatzen da eta hori 5. mailakoak egingo dute. Zaindu jarri beharko. Negutegia ez da hain handia izango, baina balioko du barazkiei berotasuna eta argia emateko. Negutegia lehenengo eta 2. mailakoen frontoiaren ondoan dago, lehen untxia zeuden tokian. Negutegia gurniz egiten da, eta gainean estalki gardena jartzen zaio. Ikuste zuten bezala, sagarrondo horien atzean dauden leihoak 5. eta 6. mailakoen pasilloak dira, hemendik gutxira arte. Izan ere, gu Gabonak ondoren eraikin berrira pasako gara, eta 2. ziklokoak pasako dira beko pasillora. Eta 2. ziklokoak pasako dira beko pasillora.